Londresko Historia Museoak urtero antolatzen du argazkilaritza lehiaketa bat, 40.000 argazki aurkeztu dituzte aurten eta 25 onenen artean dago gaur geurekin daukagun lagunaren erretratuetako bat. Igor Altuna, makina bat argazki on atara dituzu honezkero, baina egisa da aurtengua edo irudi honetan ikusten gabitzen erretratu hau benetan dela berezisa. Bai, berezisa da, dauko bere momentua. Ikustia bere ama hila eta bere semea Obatuta, ezta? Obatuta eta bera begira, oso argazki hona da izan da. Bereziki indarra dauka, baduinoa da, gepardoak eta bi baduino, ezta? Leopardoa eta bi baduino. Leopardoa. Eta baduino umearen begirada hori benetan da esanguratsua. Oso triste eta bera bedaki zeo zer gertatutan, baina ondiokan ez daki. Eta gero datorrena askoz be... Gogorragoa izan. Gogorragoa da. Lehenko ikusikoan bera zelan etortzen zen, eta hori hartan hemen argazki mordo bat. Da gero fangitzen beste leku betera, zatik badakikun bera ara fan bizala. Zatik kantzauken semia, gordeta. Leopardoak bere semeak jaten emuteko. Bai, jaten emuteko. Eta gainera, jaten emuteko eta zelan bizik zegoen, hasi zen ikasten nola hil egin behar dan tximinu bat. Eta lehenengoko 2 ordutan egon zen jolasien eta esakixen. Baina gero ja bere instintua hasi zen martxan da azkenien egin martxan. Zelan izendatu duzu argazisa? Erderaz, último abrazo nik. Eta inglesea zeuro jarri dutzi izena. Azken bezarka da. Nik euskeraz bialduna ben izena, eta eurok inglesera pasado be. Ez da lehenengo aldizia lehiaketa honetan parte hartzen duzuna, uste dut zuek BBC-ko lehiaketia deiketan dutza zuela. BBC-ko lehiaketa. Guretako Europan dauen igual lehiaketa importantiena. Eta inoiz iritsi zara 25 onenen artean egotera? Ez, inoiz. Lehenoko aldiz. 40.000 argazki asko di, eh? 90 herri, desberdin, eta 40.000 argazki. Oso zaila da. Eta 25 onenen artean, onena noiz aukeratuko daue? Otsailak 2an jakingo da zeinek erabazi dago. Eta badukeu esperantzarik ala? Bueno, esperantza betik. Baina 25en artean egotea ia gauza ondisa da? Bai, nietako, oso pozik. Bai, ez dago hori, eta erabasten badaueu, askoz hobeto. Kanpoen nengoanaz, baina, bueno. Akaso estera be Afrikan, edo? Ez, estatu batuetan, Yellowstone. Bai, esan duztezu, Yellowstonera joateko asmotan, han ez da egongo baduinorik, ez da lepardorik. Hotzak eta dauer bisontiak egongo dira. Ze asmokin zoi ez estatu batuetara? Han animaliak inbigau, zatek elur asko dau, izotzein dau, eta orduen inbigau bai otxoak, bai hartzak eta bai bisonteak. Ikusiko zu hori irudia, dana bisonte, dana izostutak eta hori irudi hori. Momentu horrek jasotzen dituzue. Bai. Interesetan jatazko, argazkia bera ikusi dugu, baina argazki horren bueltan zer dauen? Hau da, argazki hori teleobjektibo batekin atarata dago, baina planoa zabalduko bageuke, zer ikusiko duke? Igor eta gidari bat eurak bakarrik argazki hori ataraten, ala izan be aurten, birala eginda, ez? Hainbat automobil, safari pilo bat, animalien atzetik, plan hori zabalduko bageuke, zuek bakarrik zinguzi. Geu bakarrik, eta minutu batera, etorri ziren beste kotxe bat, beste 2 lagun, BBC eta National Geographic lana egiten dutela, eta han egon gitzen bakarrik 2 kotxe. Tranquil, bakoitza bere leku hartzen, eta oso ondo. Kontairezu apur bat, alako argazki baten atzean edo Kenian zauzienean egun bat zelakua izaten da, eta ez da izaten bakarrik egun bakarra, hilebetez, rutina bat eukitzen duzue. Hau da, askotan idealizatu ditzen ditugu alako bidaiak, baina gutako edozein zurek joango balitz, laugarren egunerako, Espertuta. Guazen beste nora baitxela. Bai. Nik adibidez, leku hortan egoten dut, 50 egun, leku berdinen. Goizeko lauterretan esnatu, 5etan urten, eta goizeko 10 arte. Guzkiza berotu ditzen dauenien, faten gara ostera kanpamentura, eta lasaitxu, garbitxu, dutxau, eta gero atzaldeko 3 berriro, kanpora sortzeak arte. Eta ordutegi horrek izaten diez, argi politzen orduan eukitzen duzuelako, ala animal izan ohituren gatik? Bisak dira. Guretako argi honena da o goizien, o atzaldien. Eta gero animaliak eurok bai askoz be movimentu dauke geixau, goizealdien eta gabien. Ez dago eroik eta eurok askoz be guztua biltzen dira.
Eta holan, hilabetez argazki hori atara arte. Bai, eta askotan igual hau olinba, leopardara, olinba da bere izena, egoten da igual zuhaitza baten lagordu. Eta egoten gara, begira, bueno, esaten da guazen, eta gero etorriko da buelta. Horren bestez, ez duzue hartzen Kenia bere osotasunean eta batera eta bestera, ez, parke konkretu batera joaten zaretek, akanpaleku konkretu batera, eta han pixkat mugitu. Bai. Adibidez, Kenian guke fagaten gara, endutu leku badauko izena, endutu, eta han egoten da lehen mordo bat, eta han egoten gara, omozte egon. Zetan nien emikerrazioa egoten da nien, gufaten gara gara. Ez hauketen gaur Nairobi eta lan, baina oso gutxi, betik egoten gara hortizer galduta. Joaten zaretea pinon fijo esaten da moduan. Igor, guazen maixak ditugu hemen bertan, jarringo gare lasai, horre motxilatzar eder bat ikusten dut, ze argazki horreik atzian be, ekipo hon bat eskatzen dabe, naiz da esan dugun, telefonudekin zeu epe gero eta lan handi zeu etzen da, baina guazen bidaien gainean berbaitzen jarraitzera. De acuerdo. Igor, zeuk esan duzu, kamera honekin animalizak azaltzen baldin badiez, erresa da ondo ataratia. Bueno, ez dut zugu meriturik kenduko, ez? Argazkilarixak euki beharko da bere eskua, bai. Baina oso erresa da, kamera honek dauka da 600 mm-ko objektiboa, da Canon profesionala, argazki kamera bai berrixa da, eta honek emoten dutzuna da kalitate asko. Eta oso urrunetik argazkiak ataratzeko gaitasuna, ez? Eta hau izango da garrantzitsua batetik, animalixak askotan ez dauilako gure izango norbera gerturaketia, eta bestetik norberandako segurtasuna be bai. Ze Afrikan, naiz eta ondoko lagunak eskopeta bat euki, kontu zibiltzia, inoiz urten duzu aniketan... Ez, aniketan ez, aniketan ditzen bozu animalia zuratzetik. Txarrau da orduen. Askoz be txarrau, eta zure baino askoz be korrika gehiago egiten hau. Egun bizara geldik, tranquil, eta bera usin gutzu, baina fango da. Zenbat kilo eramaten dituzue ekipotan, hau da, olako gorputzak zenbat eraten dituzu? Gorputzak eruten dut 2, objektibo 3 edo 4, gero drona, GoPro, eta beste baterizak argetako, linternak, eta erungo 30 kilo. 30 kilo, eta portatil horrena gailu talakoak, bai? Bai, dana. Igor, olako argazki kamera batekin, egunian zenbat argazki atarako dituzue? Eguna ona bada, 10.000 argazki egunero. 12.000 argazki egunero, zer badakitz, ataratia errezena da. Bai. Gero aukeratu inbidiez. Aukeratu inbidiez. Bueno, baina guk badakigu ja ataratzen gabitzen nien, ze argazki izin lehiken hona. Orduan, itxen gauena da, honek segundo baten 30 argazki ataratzen dago. Eta izaten da, momentua, igual, ez dakit, mingainata dagoela, edo begibixak guri begira dagoela, edo... Argazkia pertsona batek aten duzu ni, askotan, batek betik begixak zerrauta. Honekin ez dakotzu problemai. Zati, momentu baten badakitzu argazkia hona izango da. Aukeratu bida hori. Eta lan hori Afrikan zauzienean egin duzue, hau da, egunak 24 ordu ditu, eta esan duztezune patxara horrekin hilabetez, tarte batzuk hartuko dituzue. Ala gero hona etortzen zara eta beste hilabetez egoten da Igor etxian, ordenadore aurrian? Danetate da, nire laguna, honek bere bizitza hemen profesionala da, eta berak han altzen dau, eta han beraketan dau, eta azten da bihaltzen. Wifi zagoa dau. Neukez, etortzen naz etxera, tranquil, eta azten naz ikusten etxien. Zatik, ordenagailu txiki baten, ez da ikusten niretako argazki ondo. Nire pantailan bat eta ondo ikusti argazkia. Igor, bukaketan fateko, munduko bastarren bat geraketa jatzu, argazkiak atarateko? Asko. Adibidez, Australia eta Nueva Zelandan ez naz egon. Eta bertan zer atarako zeuke gustora? Bertan, ez dakit. Australian itxasoko argazkiak, tiburoiak, ez dakit, egongo dira. Hor beste mundua dago, ez da urpeko argazkilaritza. Batzutan, ibili gara, Galapagosen da ibili gara, baina askoz bezaiagoa da, horazpizien ebiltzea. Eta Nueva Zelandan, paisakia, paisaia. Paisaiakin, hanen gintzen. Igor Altuna, mila esker gaur gaurera etortzearren, sorterik onena lehiaketa honetan, 25 honenen artean zaz lehiaketan, ia lehenengo postu hori ataratzen duzun. Zaila izango da, baina esperantza beti gaukau. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.